gogoratzen dut, entzununean lehenengo kantua, esan bila, ostra, por fin, ez? Osa, zerbait, zeni musika honen eta hauen konsumitzaia naiz, gustatzen zait, uste ulertzen dutela zerbait, ez? Eta esan gutxienez zerbait reala, ez? Baina morratu nintzen pila bat, Twitterreko batez ere adin batetik gorako gizonekin, que empezaba a decir, badatoz, hiltzera aita, ya, datoz bai, egizer, austura bat da, apurtzailea, bueno, holako titularra bat atzen da, ni jarri nun, bueno, son los mismos en txandal, haciendo no sé qué, baina, claro. Ezen, hainbeste, zuen kontra, zan gehiago, beraien austaile ideiaren kontra botan nahi nun. Gaizki ulertu da, osea, neri asko gustatu zaitau, eta de hecho, ez dakit ez, taldeetan, eta gero esan, orain azten manaiz, hau konpontzen emango du, haren zera pelotazoari, esan, ez du, total. Eta haiek ustez, gero taskatasun gutxiago nik nire buruari jartzeotera, esateko, benetan, pintxatzen detena, ez? Gero, sartzen zei, ez, jo, helio. Eta nik uste hortik batzuk, sartu zian txampa batetik, nik nintzen nahi nondi jungo, no? Nik ere ikusten dira, daian, berizketa bat, zure generazioak, eta nire generazioak duen Twitter erabiltzeko formaren artean. Nola bait, zure generazioak erabiltzen du gehiago, nola, el foro publiko, horra noa tesiak botatzera. Total. Ta gu da nola bait, oka egiteko erabiltzen dugu, sas? Edo zintontakeri parte dateko. Zer egin barutxin mafiak? Fitxatu hiru persona, hiru emakume orduan bai izango dira florero, ez? Ez erakusteko dirana, eta dirana esatetenean da laguntalde bat duarin bagera, eta horrela sortu bada ez, horrez erakusten du, beste goza da egitea bigarren irakurketa, zer gaitik musikara oraindik edo ontza gainera edo atrebitzen da sozialki gizon bezala sozializatuko jende gehiago, hor da goia irakurketa bigarren planoko bat, esatezula, zer gaitik oraindik estena orokorrean hain da maskulinoa, eta gero ze maskulinidade, ez? Txismafiari goztea hori, nahiko tramposoa dela. Abai uste dut, musika genero berri hauek, dakartela maskulinitate berri bat, baina da aurrekoa bezain toksikoa egitea. Eta hor da generazio kontu bat ere, bai? Gaudela oituta, nahi degula, espero degula, egitea zerbait. Gustatzen zaidan musikalki, reala izatea, koherentea izatea, diskurso politiko bat eukitzea, goiti berakoa eta atan, eta gainera estetikoki ere nik ulertzea, ikeme guzti. Erreixa da seinalatzea, estenatoki goia, eta behian pasatzen ari dena, batzuei asko zailago eskatzen zaigu koherentzia beste batzuei baino. Ezkertia erroi, emakumeoi, feministoi, sortzaileoi, ez? Osea, orain nahi dugu, berdina, ez? Nahi dut, txismafia gehietan eri dena, nire ideario politikoan egoki gongo dena. Lagoze kontrasani gabe, ez bai, zorra. Ja, bai, total. Mogitu ikurdia kontrasanekin. Gainera ere, kontraesanik ez dutenei sekulako beldurra diet. Etortzen zaidanean hor bait erranez, no, eske jo soy aliado, da nolabait, terror, tío, terror, ze da nolabait, ja, asumitu duzu, zaudela, heteropatriarkatuaren kanpoan, noski ditu dara, eta hobez, horrek erran edu kritika batean nagoela etengabe, izan behar duela, ez bueno. Bai, ezke hori da, ezke ez baduzu kontrasanik, edo, hiperkoherentia zera, asesinisten, edo, te saltas la torera dena, eta uste zu, superatu dituzu lagoza batzuk, edo, eta esate zu, ustia. Eta ez mortala zara, eta revisioan zaude, konstantemente, noski. Nik nire momentuan erabaki nun ez euskaraz bizitzea bakarri, baizik eta sortuko nun guztia euskara izango zara. Eta hori oso konstiente egindako autu bat da, ez? Nik idazten nun euskara ez da gaztelera, bere momentuan, eta hor eukin ezake momentu batean filoi bat, eta erabaki nun, eta ez nahiz damutzen. Bestea beste, euskaraz pentsatzen detelako, ez? Baina autu politiko horri, misio salbatzaile bat jartzeak beldurra ematen di. Jartzea erabaki politiko hortan, edo sortzaileen erabaki politiko hortan nolabait responsabilitate dena, da jartzea gai sozial baten responsabilitatea indibiduan, eta ezin daula geratu, osea, euskarak behar duena salbatzeko da, behar bat sortzea, euskaraz ikastea izatea derrigorrezkoa, eta gauza pila bat. Egitea euskara inerege hortan ez da, izan autu bat, izako transkirsoreagoak, en plan, eske, hola egiten dut euskaraz, sin maz, ez da inbeste benetan uste dualako benetako euskaretzen behar duela euskainola, ara gehiago, seiotzen nahiz gerozta euskaldunago izaten. Edo, izaten nahi euskainol, baina ez den autu ba del palo, ba, egin hendia tola, ze hasi rebentu euskal herria, ke ba. Hola hitz egiten dut apuntaz. Bai, kitxo.
pandemiak egin zidan, nolabait irautza batekiko esperantza oso galtzea. Ikustea jendea bere auzo laguna salatzen, no sé qué, en plan, eran un esken, ez duz zurekin trintxera konpartituko. Niñora zere? Nik ez dut irautzan sinisten, borroketan sinisten dut. Eguneroko borroketan azteko, eh? Zan nahi dute topatu dezakezun injustizia bat zure barriokin ezagona eta esku hartzea, zan nahi dute. Dala kalean, dala zure osoan, dala zure realitate gertuko denean geratzen dian borroka horietan bai tematzean sinisten dut. Eh? Eta gero borrokantolatuetan ere bai, ez? Baina, eski irautza iristen dan momentuan beste borroka batzu etorko dira, ez? Eta gero, bai, tokatzen zaiguna nik uste dela oso alor egotea, ez? Esan eta oso azkar doa. Borroka bat irazten duzu momentuan, segurazki fagotitatu nahi dute edo kapitalizatu nahi dute beste batzuek, eta orduan, osea, feminismoarekin ikusi dugu, 2018tik onera, ez? Osea, el boom, eta derrepente dena feminista, baina ez, edo LGTBI borrokekin, ez? Boom, baina ezke, uda hontan ez gara paliza kontatzeko gai, ja. Bueno, nik sinisten dut, uneko borroketan, gurutzatzen hauenetan, osea, Katalin bezala kasu honetan, baina baita ere pixkat begira zabaldu eta ingurua gurutzatzen dutenak, ez? Porque, claro, ni bakarri moituko banaiz, niri eragiten dira natik, horre ere peligorra asko ikusten dut, ez? Dantzatu ezin bazarete, badazuen irautza? Ez. Ez? Baina hala ere, ezin baut irautzarik egin ez da nire antza. Osea, guztiz. Muy bien. A muerte. Erosten dut.